Okerkale irratia. Pensaba que yo me iba a morir, ay, hombre. Ongi etorri besteen misterioaren ontzira, gaur kontan bizitzako etapei buruz hitz egingo dugu Jon. Bai, aurreko baten, eriotzai buruz hitz egiten egin ginen, eta azkenean konklusio bat egin hori etapa bezala, eta ala onartu bertzala, baina eriotzaz aparte beste etapa asko ditugu. Bai, nik, pixka bat adin ezberdinak sailkatzeko edo multzo batzuan iteko, pentsa ditut sei etapa diferente. Lehenengoa izango zen haurtzarua, 0 urtetik 12, gero nerabezarua, 12tik 18, ondoren gaztarua, 18tik 25, heldutasuna, 25tik 35, zahartzarua, 35tik 80, eta hoia jarret Matusalen. Bai. Dala, 80tik ja gente dura. Golden era de oro, hor txesiok, los maratonianos, hor maratoi hartzei, eta luzetaka. Por cierto, astu baino lehen. Aurreko astian odole maileak egon zian deban, ostiralian, eta, komentau zian pixkat propaganda inberre gendula, zeba badirudi deban odole maileak falta diala edo, orduan, hemendikan gizarteari botatzen diogu deia, animatzeko odola ematera, ez da izer kostatzen, eta azkenian ez dakit edozein tokau dakioke momentu baten ez dakit, gaixotasun bat hartzia, edo istripu bat eukitzia, edo igual zure lagun bateri, sartu behar diobela odola, ez dakize. Bai, gero hori, zeuri odola sartu ezkio, hori, labela berdi. Bai, eusko labela. Hori. Bai, eta gehien bat jende gaztian bila dabiltza, zeba biek ja epeluzera urte askoan emango dituztenak izango dira. Kaduzidadia bendik urrutizak. Hori da. Azkenengo etapa hortan aipatu itxuzuna, Matusalen horiek ez da gabe asko emateko. Ondo da, geoko, bokai dituan bila jutia, baina, pixka da. Ez, orain serio. Hemendikan, Gorka Sagarnan, ahotikan, eskaera bat deba eta, mundu guztiari, no? Generalian, animau jendia odola ematera, nila urte batzu badara mazkit horiten, eta gaina, bete ite zaitu barrutikan hor. Bakizu, konsientezea aizala iten zehoze bestientzako. Eta, ez da izer kostatzen, dago WhatsAppeko zenbaki bat, inbiar dezu idatzi, jakiteko aber txanda zeurutan dakasun, eta, maksimo, mutilak aldute eman urtian 4 aldiz, eta neskek 3 aldiz. Eta, bila betero aldezu eman donazio bat. Eta, izango zen, izaten da luzaro txikian, ostiraletan, behaiek jartzen dute data, eta, ordua izaten da lauterritatik 8 uste, okerrez gana. Eta, bada arajun, maskariakin, importante, maskaria. Eta, jute zehara, mediku batek ikuste zaitu, iten dizu galdera mota batzuk itezkizu, gaixotasunik pasau desun. Bai, kontrol de kalidad. Bai, aber labela zean, euskalduna. Bai, hori da. Osa, didez, igual, espainola animazia, jumerko zinean, igual Madridera. Bai, frontera, imaginau, tagazulazuk istripu bat, eta derrepente sartzizuela, Murziako baten odola. Bai, Sevilla, eta izkera eta gana aldatzei. Bai, igual, derrepente azte zehar, asentuakin. ¿Qué pasa, pixa? ¿Qué pasa, pixa? Hostia. Traeme un pinxo. Eta matxian, mia, ze hostia, esaten. Odola, baina espainolito. Ez da, izer, baita izue galdeketa bat, eta dana ondo bain badago, ja, pasa odola ematea. Galdeketa baina batzuan pixkat kuriosua izatea, bergit izikizte galdera pertsonal batzuk, de repente zaba sort tranquilamente, eta azkenengo aldiz noiz indezu tatuajia, eta ja, lase, ja, bain dela urte batzuk, bale, oso ondo. Hartzituzu drogarik? Eta larun batetan, alkohola, tal, da. Sexu harremanak, azkenengo zematia batetan, zeinekin, da, emateu... Sexu harremanak, zer da hori, barkatu? Bai, sexu harremanak, bai, oain dela 4 urte, bai, eta pagatzen.
Ez, baina eskera, tipo, azten dia horre galdera individual horiek, eta esatzen zu, hau ez dakit, tipo, hau morbosua dan, o ez dakit neta zen nahi duan. Zesua, derrepente, odola batia ez de gabe... Ez, baina, bueno, normalian izaten dira galdera horiek, behaiek ere, egoteko lasai sano zauzela. Bai, horre, enfermedadiak eta olako gozak egotitu, eta hori kontrolin, berda. Bai, eta hori, pultzua hartze dizue, eta, bueno, jaisten zea bera, ematen dezu odola, izaten da 950 euro. Ez da. Zentilitroa dira, bueno, litro erdi, eta gero gaina kasu merienda gratis. Osa, eukitze dituzu, izenbeko tortilla, txoixo de Salamanca, jamoia, eta importante, hain generoa sartute. Ez duak, morenituak. Ostia, bai, morenito. Hori, haurtzaro eta beste 18 urte arteko etapa hortan sartuko, morenito pila. Bai, hori da, eta gero ja, rekomendazio batzuk emateizkizue, kirolik ezin, asko hidratau, eta bueno, azkenian litro erdia tatizue gorputzetik da, badago jendia asko afektatzen diona. Baina, bueno, hori bakarrikan da, eta da urtian dago aldiz, osea, animau, eta venga, danontzako da, así que hemendik aurrean nahi ditugu deban txanda guztia peteta egotia. Porque lehenko hastian uste 5 utzi gelditu ziela. Dana morenituen bila, beka. Bai, eta bueno, hau alde batera utzita, azten gara gaurkoakin. A ber, Jon, haurtzaruari buruz zuk ze botako zun, ze idea botako iztuzu, no? Haurtzarua, lehenengo etapa noiz jarri, ze urtetetik, ze urteta? 0 urtetatikan 12. Horro indiketziok gilei potrotan, hor, pixa situatzeko. Bueno, batzuk egoteia adelantauz a la época. Bigotilloa eta. Bigotilloa, derrepente zauze gimnasiako vestuarian hor eskolan da. Derrepente bat igual hor erdi iskutuan gaiunguekin da. Honez oso iskutatze eta. O dos cosas posibles, o pelillos o zurrupen. Hor. Derrepente ikustezu eta, hor, 4-5 hor pitilina gainean da. Hostia. Ia daka, eta bai, ona ize, porque irire... De repente te van a salir ahí 2 pelotillas de tenis, ya verás, con la pelusilla. Izatea baina txikitan lotza, bezala, askar desarrollatzen dian hoieko. Honeskak ere izatea, igual, 10-11 urtekin jalerengo aldiz regla etortze zaie, eta arazua izatea, beti hor... Kistona izatea. Claro. Nia korratzen bat eta, eso se pasatze. Baten bat hilda, no, ez da, izo hostia, eta gero bende bate regla zagala. No. Bai, ja, notizion. Baina, bueno, hori bizitzako gauza dira, eta... Baina, lehenengo etapa hori, nik uste, bizitzako etapaik politxenetaikoa dara. Porque hor zagazu, preocupazioik ez izarra. Ez, zure egunerokotasunean zeitezu, jan, txikitan igual, 6 urtera arte, jan, lo, kaka eta txixain, eta porkulo eman, nehar, eta hori porkulo eman, aldezun daneri. Baina dana dia, demora pasau, jolastu, ez dakiz ez dagazu, iningo buru austerikan. Iko entxea azkak, bi, hortxe, tramu hortan, Bai. Jon eta Roque, hortxe. Bai. Eta izer, haurtzaruari buruz, ez dakit, hori, ilusio aukitzeute, gabonetan abidez, dana siniztote gaina umiak. Hortxe, akoratu, Olentzero eta kompainia. Bai, Olentzero, Mario Min. Ratoncito Pérez, ere. De repente, nola engainatzen dian, Claro, agina erori, eta umia ja, hortza erori zaiz dakiz, eta ja, esate jozu, bueno, hau, almohada azpian jarriko deu, eta Ratoncito Pérez edorriko agabian, da, de repente horrengo gunean igual 5 euro. Jode, torri da Ratoncito, da, bitu. Mintzasakan disgustua hortzanagatik, ja... Beste baten zea, 2 euro eta puta rata olako zera, eta bekau dio. Benetako arratoia, cabron. Hau, atzeko hain izan dugu, ez da pesa, tu. Eta, iauteritan da, nahi, asko gustatzen zaten, disfrazatzia, eta igual askotan ikastolara, inikus ditut, askotan ume batzuk, disfrazota gutia ikastolara, eta ilusioak. Edade hortan, personagiak, hor, se apodera, personagia hor, eltze izu, eta, ostia, badia, Superman, Batman, hemen, gu, nola izatea, txikitan etortzen ginean, kulturreko dendara, loliziarrera, zu, disfraz tipiko, de vaquero. Osea, txerifan txapela buruan jarri, gerrikua, pistola de pistones. Pistones, hortxe basazen. 80 zentimo balio zitun loliziarren, lau erruberabitako, eta osaskazun, 208 disparo. Eta hor zauzen, errubera txikillak, eta errubera handia. Sortzikoa eta amabikoa. Batzu potentia gozian, beste batzu tiro gehiago, hortxe. Eta Miramar pastelerian ere saltze zituzten, nire amamak ikundakoan ez txikitan, da,
Joder. Compra 2 Carolinas y te llevas uno de pistones. Bai. Hazer recuerdonak, Joder, postasuna. Hori tío. bizin, berda, etapa hori. Gaur Bai. egunean... Gaur egun, daoz, agilipoia dana. Umedanak, claro. mobilekin, que si... beste Wii, Nintendo, ez da gizete, umiak jolastu, lo que se dice jolastu, Ez dio jolasten. gu egiten gandu bezala, ez dute egiten. Ez dizkie galtzak apurtzen, ez dizkie polizikako sakoratzen. Polizikako, eta eskondites, eta nola zian beste joku horiek, Federico mila ordu pasatu ditu, Federicoko frontoian, han arrainen estankian, zapaulua gartzen ez dakize, Leno txikitan gu gerrako preparatzen ginen. Hor, garbantzerakin, zuaitz tartian, arrainak eta harrapatzen, gui txikita mendira botata, nosotros, de lo que cazamos, supervivencia. Bai, alde zu bizi hortaz. Joder, garbantzerana ere hona zan, ur botella bat erosi, morrua moztu, lizazonea jun, 37 zentimotan, garbantzo kilua, gero goxora jun, globua 5 zentimo, o 6, segun urtetakoa, eta ja sakasun ja arma, hor usuari buruan jotzeko. Hor batzuk gaute zian, globo ondila jartzen zioena, eta hori bazoka, Más potencia. Baina, bai, eta gaina, egun pesetakin, goxotegira jun, da, zezaz kasun horre, pipa regalizak ez dakizu baina euro batekin ez da kasu, ez da. Dirutza horrekin sartzen gintzen hola, goxo dira eta, puto amo. Déjame son en la tienda, dana, erosiko. Bai, ez, osea, ja, zuloduna, ziala, 25 peseta, horrekin ja paketia zaskasun. Eta gaur egun, lehenguan kiston txasko eraman, jun nintzen goxotegira kompra batzuk itea, enuan izer hartu, 4 marro ez da gizeta, izer. Hagan, Doritos pakete bat, zala, erdi baino gehiago aire, eske hori da munduko garestiena. Igual dago urria diamantiak, eta gero dago el aire del matutano. Da super garestia hori. Misterio, baina me cago en Dios igual. Paketia erikita, 6 Dorito. Misterio izango, baina porkulo hartzea jutia sekak hori betetze ikena, porque me cago en Dios. Ez que ainaite dute, presioa igo, eta kantidadia berdin mantendu, o jeitsi. Gaur egunean, goxoa juteaiz, o goxoa, ez? Goxoa itxizu, baina Doloresek. Dolores, bai. Antxora juteaiz, da, sartu, hostia, ez dian nahi izarre. Ya, zuzinen kafea tartzen juno, eta, te vas sin pagar, y como, si no he cogido nada, has entrado, peaje, 10 euro. Mintza pipa pakete bat, o kinder bueno bat, o zehoz, hartu deko. Bai, lehengo denboraldian, etapa hori oso politxa izaten. Gaur egunean, kanpotik ikusita pixka bat agilipoiota. Bai, asko aldaudia. Geo, ze urteta, nera bezarua, 12tik 18. Bueno. Hordaren aipatu eguna, la edad del pavo, tontakeia burura igotzen da. Lehen heldutasuna. Hor pentsatzeek, que jalaste kotxi hartu behar dekela, eta 13 urte puta azkak. Baina hor, que yo kontrolo, ya sé, ez dakize, bestia, eta goiko eskoleta juteiz. Ez, hori izatek, ez? Bai, ez honaztezea 13 urtekin. Hortxe. De los mayores jangela beste ordutik baten daka, ja beste txikiak eta geho, ez dakit. Bai, ja juteza goiko eskola eta ja txipaldaketa. Gero adiez lehengo DBH-en zaudenian, pringau, horra indikan lehen urtekoa, ja 4 urtean zauzenian, el puto amo, ja kontrolatze zuango dana, jefia zazte hor 4 maiakoak, horre diferente izatea. Hor ja pagaziok, paga potentia hua. Paga gurasuekin negozio berbeti. Urtero, nire txia mintzat urtero berrituten zan. Pero claro, beti... Con la subida, el IRPF eta hori dagoa bat, paga pixka. Urtetik urtera, claro, jazte ziren juerga atatzen ez dakizena zu paga gehiago raskau, baina zerbitzua gutxi ematitu zu etxian. Joder, ama, eske galleguen eguna da, eta... Joder, galleguen eguna. Bokadillo erosi behar dut, eta euro bat igo orduan paga ere pixka porcentaje igoin berda bat, eta... Hortzi izaten, galleguen eguna hori. Galleguen eguna, desagertu inzan, ze pena. Baina hor, etapa hortan hasi ginen gu, hor izatezan lehenko kalian afaldu. Kalian afaldu, hori izan, kalian afaldu eta lagunekin irten. Gero, simaz, igual, gero bueltas ematea, baina gero, hor da, adin horietan hartzeza de repente, inoiz fijauetzean gauzatuan fijatzen, de repente hor, neska gaztiak, gure kasuan neska gaztiak, bestatuan igual mutil gaztiak, o bueno, danetik ganeonga. Baina hor, de repente leheno, arreta egiten ez irunak, tia, de repente, ¿cómo se ha puesto esa, hostia? Lehen esian izerrerak hartzen, eta bain de repente ez dakizeba, tarat. Hormonas. Hor, ez lehen esan diu, pelillos de las pelotas, hor dana batea etortzea, baina.
Bai, eta hor askotan izan ditu, bost osei baten atzetik hola jotitu, baina. Pizkat orangutana bezala, no? Pizkat mutia, pizkat tola pikua. Baina azkenean usaiturez. Ba, Hor beti izan ditu, futbolian ona izan ditu geran, normalian oie. Ligoiak, eta bestiak nada. Beste pringobak, behitu, babilak edu. A cazar moscas. Oie, kola garbantzera, korrer. Joe. Eta hor eukitzezu adin horietan, hori, klasiak, partikularrak inglesekoak ez dakize, kesi Ernesto, kesi ez dakize, solfeo, futbola, baloncesto... Ni guztiat, hor, gurasuak eskua sartzeila, hor, porque... Umiak gainetik endu beria nola oala eta apuntako ya solfeos baldin behar, koralen baldin behar. Danian, atalde guztia okupauta hotia. A toma por culo. Zia ezegan, osteguna, 6:00 zazpita libre, a toma por culo, klases de ajedrez, eose gauza. Lukasekin, artista. Lucas grande. Bai. Lucas, el del autostop. Bai, hor zeiatezan, bai. Eta hor, izatea, aste zanean juerga munduan eta hor sartzen, igual gurasoak hartze, izu eta, bueno, gizu, juergan eta neskekin tatzatenean beti preservatibuak, por si acaso eramanin berdia, toda precauciones poca, ez dakize, eta, de repente, igual, erregala huite izue, erosi, ez dakize, eta, gero, igual, sartzezu 15 urtekin karteran da, 19 urtekin indikan kartera erikita, kondoi berdina hor. Joder, pero, eta gero, ateatzek, eta esate ineska, joder, esto tiene muchos años, No, esto es un recuerdo que tengo yo de mi infancia. Ez, en serio, hor nik misterioa bat. Kaduka hoiteia, ez diak kadukatzen, zeinek eramaten du kaduzio horren egoera zein edaki. Ja. Noiz aldau behar da. Buen misterio. Etzegi, gaur, hori gure epokan, porque gaur eunian errexosak, gauek. Bendina, jutik? Claro, bendina. Gelen, miazen duen, farmazia zina juten, igual eroskira hola izian, o tabernan hor euro bateko eskaixoiek. Baina erosi ez, potrotan hola eskutuan zaku. Inorek izikusteko. Ta, kanpoa. Gaur reunian, voy a comprar un paquete de jumpers, pavo, hola itzitei, pavo, tronco. Bai. Voy a comprar unos jumpers, unas pipillas, ta hori eskutuan kondoia. Par de 3. Tú has dicho jumpers y pipillas, pero en esa máquina no hay jumpers y pipillas. Ahí tienes Durex. Durex. Que duran poco la cartera. En la cartera duran poco porque se caducan. Baina, ez dakit. Norbaitek jakingo balu, mesedez esatia. A ber, noiz aldau berdian hori preservatiboak karteratik, o zeinek daraman arlo hori. Ez que asko fecha orientatiba hartzea, baina orientatiba relatiboa, Baina orientatiba izata jogurrana, kadukau eta asko jota lau egun gehiago, gero ja bota inberda. Batzuk hartzea fecha hori boli bat, baina gero txiklia estira eta juteitu, hori 3 urte, 4 urte, eta hau hendik iriki gabeziok, honek aizia estitik gutu, eta ondo gongo gau. Bai, bestela aldezu San Juanetan iturkalea junda, globo batin, eta norbait eribota. Garbanzera bat. Hortxeagak. Bueno, gaztarua esan dagoen 18tik 25era. Horria da, eman berdezu saltua, ikasketak amaitu eta lan mundura murgiltzera. Danian ziok aldaketa hor, jaskeran, itzeiteko eran. Eta tontak eixian. Buruko tontak eixian hor, universiadera jutezea, ja uste zuzara puto amo. Kotxeko karrentateatzen dezu. Elia dakazu, novato bat, eta zuk uste zuzara la hostia. Zuaz follauta hor karreteratikan, a lo loco, kotxia. A 60, vamos. Osea, jota, musika jartze kotxian, bentanilla bajaba pixoa eta, tartana zarra egin, ridikulo egiten. Aitzitxan kotxia, igual ere da bezula. Bari joa, Hori izatea, gurasoentzako kriston zulua. Porque iten di esu, kotxeko zulua, universidadekoa, gasto pilua, juergan atatzea oporretan lagunekin ja hor 20 urtekin da. Batzuk esati, no, eso es una inversión, tú tal, tu hijo le estás dando un futuro. ¿Futuro? Hortzik, inbertsioa bueltan etortzek, hortzek izarren bueltan etortzek. Solo gasto. Hor, igual... Ni kondo ya bezala hartu, karteraz hartu eta solo gasto. Solo gasto izatea, 20 eta gutxi urtekin, igual, bikotia kasu nian da, plana ingo duta, venga, me las pego de romántico, venga, zinea jungo gara gaur, igandia ala eta ez dago planik handa. Bueno, ja, zu kalkulu atatzu, ja buruz, bueno,
de Batikan Donostira, igual 15 euro gasolina. Peajietan beste 10 euro, venga, ya van 25. Eta bendikan ez geha, zizertan. Zinera gun, 8 euro bakoitzana. Sortzi amasei. El gordo, pati. Amasei eta bost, berrogeta bat. Jo, sartzea izan nizkak esati. Unas palomitas ya cogeremos. Claro, es que behin zinera junda palomita jamerko dituzu. Palomita quedariakin, pack de pareja, 12 euro. Ja plantauea bertamairutan, eta ez tegu afaldu. Jutea izia, entrada hor palomiteruan, taquilla hor da. ¿Me das una de palomitas pequeña? ¿Quieres el combo de 2x2 que te sale a 25 euros solo? No, déjame solo la pequeña, esa puta mierda con 2 palomitas que cuesta 6 euros. Eta gero, joder, pero uno para los dos, coge 2. Beitze cartera, te esate, me cabe. Si no tengo un chavo. Vale, pues me pones uno y el otro me rellenas con las que se te han caído. Eta bero gaina taquillako cabroiak. Eskente dizkizu igual nachoak. Sí, por 2 euros más tienes nachos, por 1 euro más tienes un Kit Kat. Una y por culo hartzea ya. Cabrón, que tengo que volver a casa, la hostia. O sea, igual gero bi astetan atea izenda. Quédate tú con mi novia que yo tengo que trabajar para pagar las palomitas. Eta gero, afaldu leku romantikoa hor McDonald's. Hombre. Osea, eskatituzu alita batzuk, nuggets batzuk, hamburguesa de pollo edo, eta gero postria McFlurry. McFlurry caramelo, oreo, ez dakize. Caramelo, bueno, caramelito. Ateatze zatzuk, más o menos, supermerke, plan, igual, 80 eurotan. Eta esatezu, joder. Beitza, eskera gasko maite gehan, porque bestela ez dakira, izango esan. A ver, gure ikuspuntu di. Porque nik esautzea, eta ignerire baita, hor pentsatze, hau inbertsioak. Inversión. Hau pare bat aztetan, ja, hor, hau inara, 4 urte erosinian kondoi hori ateako ekartea. Hostia. Zeuru. Pasatzen gazte bat, biharren hastia juteiz berri zinea, ahorruak gastatzen hastea dituk, eta esate, mika, bendio... Igual bi muixu. Bueno. Hostia, héroe, Xose bada. Hori, apuntau, taga. Garri hor. Hor, pixkanaka jumer da. Hostia, hau esan diuna, hor, lehenengo aldilla hor txeizatea asko da, Bai, baina hori lagako dugu, sexuari buruz. Beti horrean juten hau. Beti horrean juten hau. Ingo dugu behin podcast bat, sexuari bakarrik. Oso ondo irutzen. Horrei dediko beharzako atentzio eta arreta guztia. Osea, con delicadeza y sutileza. Bai, pasau gabe, respetuz beti ere, baina, tak, poliki. Jota fuego. Bai. Eta bueno, gaztaruan ondoren datorre heldutasuna, jarri dut, ez dakit, 25, 35 artian, baina pasatzen zaia, hori, ja gaztia izatetik, baina beste paso bat independizau, eskontza, umiak, ja dakazu beste bizitzako ikuspuntu bat, eta nahi duzu ja begirau etorkizunera. Osa, nik esango nuke, gaztetan dakazula epe laburreko ikuspuntua, eta gero ja heldutasunia sartzen oia etorkizuna begira, baina nahi zu lan finko bat euki, hipoteka baten sartu, bizitzako bikotia topau, ez dakit, ja, pixkat bizitzako etorkizuneko plana, pixkat ja itxio. Nik uste, oain esan dezu ikuspuntua eta urruneakua o gertuko ikuspuntua o bintzat pentsaera, ez? Eta gaztetan, ja, txikitan, egunekoa bitzek. Gaur partikular zegat. Atoma, por culo, biharkua, gaur horkua. Geo, 18 urte, ja, azte honetan, hilarun batien partidu dakat, ezingo nahiz elgoi garrajun juerga, ja, azte bete bitzek. Ja, azte za horrap. Geo, 25 urteaino, ja, ostia, urte beteko epia, urrengo urtean, universidadia, azte nahi, ja, urte bete. Eta poliki luzatzen, eta oin, aia baiz, horta eta arrazoia dakak. Beitze, ja, eskontzea, seme alabak, lana, etxia, eta bestia, eta badi joa luzatzen baina. Nik uste gauza pasadala. Oain, basa egor, tramo erdian, porque 25 urtetatik 30 hor, los 40, ¿sí? Gogorra. Porque de los 25 a los 38, bueno, vas... según seña gaña, ¿no? Te vas haciendo un poquito soso y ya, un poco el madurito. Ya roñatzen asita hasta... Has pasado del gincas un poco a la copa de vino y un poquito de calma. Baina gero hor, de repente aiatzeaiz, etapa batea, a los 40, hostia, ze pasa egamen. Beitzek atzea, eta guk etzekiu, baina kanpotik hola ikustek. Ez dugu bizizanoa indikan, así que... Aiako zago? Ezin dugu konfirma orain bertan. Ja, misterio bat, zio. Ez que tana misterio, bizitza honetan... Bai. La vida sin misterio no tiene gracia. Izaten dira, los 40 y los 50
bi modutan aldute hartu, o bi modutakoak aldia izan. Adibidez, baude batzuk, gazte izan dianak gurasuak. Orduan zer gertatzea? Karo, gaztetan ja umia aukidezu, orduan gaztarua ez dezu aprobetxau, lagunek aprobetxauten bezala. Karo, zer gertatzen da? Gero 50 piku bertamar urtekin, quieren vivir la segunda juventud. De repente, aztei egiten gaztiak dituzten gauza, eta esatezu, a ver, a ti ya se te pasó el arroz. O sea, ya, es que fui padre joven, ja, baina es que daude adin batzuk. Jendeak zetu, beti, espiritu adina, gaztia izatia ez da adina. O sea, adinean ez du, ez balia egongo bezala lotuta, ez dakit. Bai, no, la edad es solo un número. Bai, olakuak. Eta batzutan, esatezu, joe, ja, 50 urtekin ja ez auspitioiek eramateko. A ver. O sea, dakazu itxura bat ez dakiz ematezu, baina nada bueno. Ja, potroak haunditzen azizkik, da pitilloa. Eta kolgatzen. Bai. De repente ikustezu igual, gaztiekin tabernan, igual ja kuarriaren badia. Karrituak, edatzei hau batzuk? Ez, ja esatet igual, 50 urteko batzuk, igual, hogeikoen onduan, ordu berdinetan da plan berdinak eta esatezu. Zue, ja, igual esatzea pixkaz nagusiak, hemen plan ondan egoteko. Ja, gaztia, beira, gaztia nian, ez die beitzen, jo, que ritmo lleva ese, como, ¿quién hostias, y qué hostias hace este aquí? Ez, o, de repente, irisea jun, hola beituta, hostias, izure ama da hor, o zure izeko dago, o zure osaba da hor. De repente hola beituta, zure osaba bere bilagunekin dana ematen, esatezu, jote, hauek. Amen, azkenian, ipentzaze, hostia, amen, ni zorratzea, amen. Bai, fuera. A ver, te destierran. Derechua, kabe, atatzeko. Derechua, bai, baina, bueno. Eta gero, hay que organizarse. Bai, eta gero, segun, horrere izateia, apartautakuak eta, igual, hor, beste taberna atzutupa berdia, porque, bakizu jon, gaur egun apartatutako jende asko, eta hor, beste taberna atzutan, hor, aterpen da, zut, hor, juntatzea, igual, los divorciados, o beste taberna atzutan, igual, atosten, o... Taberna horietan kristo misterioa zio, porque hor, azte barruan ziar ikuste bat emat, xili-xilik, lanian, da, etxea guten, eta derrepente aiatzei zapatua, sartzei ja taberna horietan, da... Transformau. Hosti. Transformau. Hosti. Zapatu. Ze pasaik. Meka benio. Zapatua, jauta. Beitzek alde batea, eta derrepente, divortzio bat, ikustea alde batea, hori separautatze. Bai. Hor, zu beirau eta bakizu isadanak hortxe dauzela. Eta hori? Bueno. Hori, jota bestia oker, bestia ikuste barran ebai jota fuego, unos chupitos. Bai, chupitos. Chupitos? Eta bai, ala, bitze, hor misterioa zio, atia pasatzeie, eta hor, leheno izatezian, pelikula, Gremlins, hor, muñeko berde txiki batzu dituk, ura erortzen batzako zakuez, dana soa biteitukena, hauek igual dira. Zapatu gabian, alkohol pixkatean, musika ochentera. Bai, noche entera. Bai, de repente gaina, azten diaskatzen abestiak, eta, sí, esas las que nos gustan. De repente, jartzu lista de reproducción bat, suena Rafael, Mayonesa, eta ez dakit, Caribe Mix, 2000. Disco, los 40 principales de los claro, 2000. Zer gertatzen da askotan? Abesti gazte jasonatzen da, zauzen gazte danak, ospa ITB. Ospa. Eta taberna guztu. Ez da inoiz jakiten hor, jartzen badezu dana gaztientzako musika ere, igual heldu hauak ez daude, hain gustora, porque igual ez dakibe hain modan dauden abesti horiek, eta pixkat bio bihar da hor ekilibrioa, danentzako gustokoa dianak. Ni, beste alde batetik, hauek oso xalia dia jorran, eta nik anion espero, baina aurreko baten komentau ginen safari kontua. Enoan espero, baina 40 urtetan batzu, eda hortan responsablia, eta pixka gauzakin kontu zibiltzeiz. Eta nik, enoan espero jendiak 40 urtekin mobila, komunia lahatzia. Bai, igual Alzheimerra. O kobertura bila juteituk. Ostia, dei bat inberdi eta etxeak kobertura, eta berrez jugunak haber kobertura zioke. Bai, igual Alzheimerra, baina aurrera bain zaio 20 urte. Ez que etzek. De repente ikustezu hor, bertamar urteko Kiston safari pila. Da, buelta eta, ba ez da git. O igual, nola, txixa iteko arazoak asunean... Prostata. Prostata. Lagotilla. Igual prostata eta beste irura laguntzea. Vea, tú, Paquito, vea, que yo te la sujeto, venga, ánimo. Te la sujeto. Mira para arriba. Asalatzea gota, ez alpikatzea gota. Corta el chorrito.
Hola, ite, eta bueno, safari bazio, safari. O berroita pikurte gero. Eta bakizu nahi zertaz egiten lan munduan hasi nintzanetikan. Lehen gaztia ginean, gaztia esatete mesortzik ino, gau pasa itezen unian, etxea zuazen bueltan, eta igual kruzatzen zinean goizian, jendiakin, lanea zuan jendiakin. Eta parra itezen du, no? Que pringauz hauek ez dakize, lanea duala eta ni etxera, hemen, galtxera nua gozaltzera. Oain alrebez, da? De repente, ni juten askotan igandetan lanea, eta kruzatzen naiz piloa gaztekin. Eta esaten me cauen Dios. Eta ni gaztean nintzanean jendeari parri tenio lanea zualako, eta hain egin goia de parre. Eta urte gutxitan izan da, El transizioa. Bai, hor puntua, hor ziok, hogeta bostetik hor leheno komenta horiun, limite hori, hor txeziok. Gauza egin konturatzeiz, ostia, ya está, a tomar por culo. Ja bestaldian gauz. Latza, baina bueno, da bizitza aurrea eta etapak badikoaz. Eta bueno, nik uste etapai konfliktibuenetakoa sartzen egala. Bai, sartzarua dala, hostia. Hemen abiso. Hemen latio emango jo hemendik, okergaletik, latio. A ver, sartzarua, ez dakit jarriet, 75 larretamarrea, ez dakit dan 75, dan 70, porque askotan, esatezu igual, este viejo, eta igual, claro, 70 urte azkenak, oaindikan gazte sentitzea. Igual jubila da, baina, como que viejo, si estoy hecho un chaval. Igual, bizitza puta guztian, ez du kirolikanin, jubila, eta egunero igual korrika, o ibiltzea, o gimnasioan, da esatezu, hostia, honeri ziroko eman dio. El curioso caso de Benjamin Barton, ¿no? Al revés, jute bizitza, iguala. Azte jubilao, eta va a apuntar a informática. Toma por culo. Bizita zua karta eskuz idazten da bain, ordena hori manejako ja. Oso informatika, bada ose bai, karreran azten dian, de repente, ikasketetan. Bai, egila. Bai. De repente, Antiokoa jarri eta 20 urtekoekin universidadera. Egunero. Con el de 18, du. Bai. Hostia. O, badaoz, jubilatzeianak, baina ez dakibe ondo jubilatzen. Claro, eman due behain bizitza osua lanian, eta hor, jubilau, eta egunero enpresara porkulo ematea danei. Oantxe, zanek. Buelta eman, beste buelta eman, eta hortxe, tiki. Antxe daoz, ez dakit, pentsatzen, ni faltatzen manaiz hau ez da ondo jungo, ez dakiz, eta egunero, eta ez dezu, xoz putak kobratzen, da egunero hor, goizeko zazpitan igual. Etio, beste, eta gaina pentsatu hori izan dekena, ni amendi juten manau, ostia hau, ero ingo eta porkulo jungo eta, si este gizarriten? Juta ez bibu lamanta ez gizarriten? Bai, beste hipotrua berotu. Hori bai, ume txekia bezala. Mesedes, jubilata esaten horiek, ez dakizunak nola jubilau. Bintzatez junen prestara porkulo matea, porque itezu makarra bestieri molestau, y poco más. Latzaik. Ta bai, eskik ustet, ja, hasi haitu eta ja eurrat denei, Bai. Gero dauz bestatzuk, kaina nola pasa eguna, kaleatea. Bueltat eman, komprakin, obrak ikusi, hor, eskuak apoiauta, eskuak atzian, da obrak ikusi, pizkat sirika jende guztiari hori, da top. Sirika binbia zaio jende guztiari. Ja, jendiak hartzunean 60 urte, 60 piku, galtzute filtrua. Periodiko erosi. Bai, galtzute filtrua, eta alde dute esan nahi dutena. Eta gero, eske soy viejo. Eta horrekin ja está. Eske zin diabizu ere esan, ja nahiz irugarren ainekua, eta ja horrekin, libre. Crio mierda, vete aquí. Soy viejo. Bai. Gilipollas, soy viejo. Eta gero ja pasatzea, notiziak ikusi biharrian, eskeletan, jartzezu hor begia, haber sinildan, igual lagunen bat, ezagunen bat, tal. Kartetan jolasten. De repente, este suñiz kartetan inda, vamos ya la partida con Antonio y con Felipe, eta siestek bizitzan kartan jokau. Nik ikusi jate, antxonea sartu, leheno komenta dut, antxonea sartu, eta karameluak. Hortan karameluak, ikuertitu. Karameluak hartuta. Oye, pero perdona, esos no son del mismo precio. Ay, no me he dado cuenta. Que no te has dado cuenta. Victimismo hori, esan dizut, dana libre da, ja adinak dana justifikatzeo. O, bilobak zaindu. Bai. Semia o alaba o lanian da bitartian, beste hobi bat. Biloba zainduko dut, bintzat honekin denbora pasauko ez, gaina kriston postasunak inartzezu, hori... Orgullo. Jode, bai, hori titulo hona da. Nik eakutziko jo, Eakutzi, geho ikuste zea, umia korrika baziakela, geho xarra atzetik pentsatikela zea Usain Boltekela, eta ikustek atzetik, eta zate, bueno, erortzen baiz, te vas a aparecer en cachitos. Muñeko de logo bezala, trrot, dana esparzido.
Eta gero da beste batzuk, asperuta bizidianak, ba, igual, bakarra dia, igual, biuduak, o solteruak, o bueno, de repente jutez atrenea, esiertez azula, zeila launtzako leku baten, da gau, tren guztia utza, de repente, 80 urteko amona xar bat onduan esiertez azu, daka dana libre, baina nahi duzura onduan. Eta de repente, ¿qué vas a clase? Zua pingani bekin musika entzuten da, kentzezuta, ¿qué? No, si vas a clase. Sí, voy a Donosti, estudio no sé qué. Joder, mi nieta también está estudiando empresariales. Zuri, igual zatu, aidana esaten zuna zure musika entzun, talasa egun. Baina pertsonak nahi du, norbaitekin itzein, nahi du demora pasao. Eta, claro, ezin dezu ezin, eta igual harrapa dizu debatik Donostira ordu bete, kriston txapa ematen bere bizitza kontatzen. Bai, hori, hori behin pasatzen zaik, kontestatzea eta ja, bigarren o hirugarren guan. Hombre, ¿qué? ¿A clase? Ya, hirugarren aldiz, igual galdetzei, eta ahí paratu pensé, no. Son las 8 de la mañana, me he levantado porque me han salido los cojones y voy a clase a tocar el trombón, si te parece. Me cago en Dios. Déjame echar una puta hora de sueño que se me levantaba a las 7 de la mañana, hostia. Ez, baina hor zuk ulertu behar dezu, pertsona horrek aspertuta bizi da. Eta pasau inberdu demora eta norbaitekin itzein, porque desago inberda. Nik hori ulertzea, baina ze hostitako jaikitzeitu goizeko 6etan. Ba, hori ez diat, oituta, bizitza osoan oituta. Oitu? Hostia, lanian jardun de bizitza osoa. O sea, amasei urtetatik. No, yo cuando tenía tu edad, yo ya estaba levantando escombro al 50º piso. Bizitza zua lanien indek, mesedez. Jubilazio betegenean, inlo, deskantzau, bizi, igual zio, eguerdiko 12 tren hartu, goizeko lehenengo tren hartu. Hartu za lasai amaiketako eta utziok, txeak guai, klase guai pakien la hostia. Bai. Eta gero tortzia, zoruan pare, inserzuakin. De repente, behitzen zuela, otako parkinean, autobusua deskargatzen, dana viejoak, igual, dana geizteko 15 minutu behar dituzte, vienen como locos, claro, daskabe, merke, dana, bidaiak, janariak, txanguak, daskabe supermerke. Orduan, apuntatzen dira danera, viaje el inserso, hori juteia igual, horroporretan, benidorrea eta hola, pero como locos, toaiekin, ez da gize, playa guztia, hotel guztia akaparatze dute, ez da tirao. Autobusian kanta pare batin. Bai, viva nuestro conductor. Horietakoa, ¿dónde están las llaves matarile? Eta horietakoanak, se la saben todas, igual, mesako abestiak, bai. Baina nik hemen dagat, duda bat, misterio bat, Jon, sarrek hor sexua ditu dute, o ez dute egiten, no? Sabia, manitxekin horra duela. Baina, hola, motza. Osa, erantzu diazu, baina, hola. Hostia, saia, Osa, de repente, zu jartzea pentsatzen, ez ez nahi hortan pentsau, baina, de repente, otuite esatzu. Hostia, nahi txiatan emamak, emango jo asuntu bai? Ez tio emango, hain dala zemat ez tio eman? Hostia, latza Latza. Hor zeurtetatik aurrera ia makinak ez du funtzionatzen, o ja, ez dezu nahi funtzionau, o... Nola izatea? Makina ni uste lastea maituko ekela, baina hor pastillita eta launtza asko, zabe? Viagra. Bak izuzu Viagra zedan. Viagra, caramelito azul. Viejas agradecidas. Hostia. Hori hartu eta zut, katxarro goraina. Ja, claro, ez da kasunean zuk sasoia ja movimiento horiek eta kirol horiteko. Etzi, horrek uste, de repente, afaitan batzuk hartzei vaso de leche eta... Pero Gerardo, se te han caído 4 pastillas. Ay, no me he dado cuenta. Eso estoy ahí da cagodura. Kristona fana eta igual zuaz, 7 urte izerrin gabe eta... ¿Pero qué es esto, Maritrini? Se ha levantado. Desentrenauta. Hostia, Tutankamon alzado inde, de repente. Hemen 20 urte erabili gabe eta zut. Además, tía, que sabe, hostia, pues lo recordaba un poco más largo. Bueno. Ta, zeo zeingo, hor jolasian da pixkat. Ez da git, duda existentziala da, hori, ez da git, norbaitek alba digua klara hau, jo, nik eskertuko nuke, porque askotan pentsate, igual kalian kruzau, pareja zar batekin da, hostia, hauekin gobe zehoz, ez dute ingo. Eta bueno, bai amaitzeko dakagu Matusalen jarri diot, porque, ez da, ia larto marretik aurrera, badakigu, teknologia eta osasuna aurrera uta du, orduan, bizitxaropena igotzen nahi da.
Lehen, igual, hain urte asko jendia bertamari 20 urtekin hilit esan. Bai, Gaur egun, 80, 90, igual, 20 urte barru, jendia 150 urte biziko. Jode. Gaina, behaiek gazte sentitzea, oza, lenguan adibidez, behitu, lengua hastian, nire osagakin bazkaldu nuan, da ez da gizerren inguruan izketan, da, esan nion, jode, ikusi ezu eskelia zein hildan, hau, ze? Ba, jode, gaina, gaztia, esan ziten gaztia, nire buruan gaztia zan, ba, ez da giti, 70 artian, da, gaztia zan, zenbat urte? Da, jode, 84. Eta ni, hombre, beak, 89 azka. Ki cabrón. Eta nik, bueno, gaztia, zuretzako gaztia, baina, hostia, era un viejo. 84 gaztia, bueno, baina, ez, jende helduari entzunin behar zako, eta zerbitzu hori eman, jode, nahi izkizu bere... La voz de la sabiduría, zate bai, nahi izkizu bere gauza kontau, entzun, gaina, ni adibidez, sentitzen naiz, suerte duna, zatik ezautu ditut, ba, nere bi aitzitxak, nere bi amamak, eta ezautu ditut 3 bira mama eta bira aitzitxa bat. Da hogen dia igual, ez dituna ezautu igual, ez da aitzitxaren bat, o ez da mamaren bat, o igual ezautu ditu, baina txikitan eta ez da kabroitzapenik. Orduan, dazkasuenak, mesedes, kasoin, aprovechao. Entzun, eta demora pasau baiekin. Porque gero zertatzea, ja ez daudenian, orduan, akordatzea eta jode, ba, ingo banio kaso gehiago, igual. Gainea, hola, zaharrak eta entzun inberdi. Entzun inberzai, porque ez diela atzen, hitzeiten, Ikusten badu, ja, arreta norbait dakala hor aurrian, toma por culo. Toda la chapa. ¿Qué vas a la uni? Hor, sí o no, esate maldin baek, a tomar por culo. Hor, entzutiaga, porque itzein, ez tekasko itzeingo. Bai, baina, bakizu zetaz jabetu nahi zen. Berrotan urte barru hola, egongo ja, xarrak, 80 urtekoak, dana piercingekin, tatuajiekin. Gaur egun, ez benetan, oza, modan dago nik ere bazka tatuaje pilua, baina, karo, orain gaztetan ondo geratzen da. Hostia, hori latza, Imaginau, 80 urtekin ja, pellejo bat izan da, tatuaje hoianak nola egongo ja. Bai, berrotan urte barru, jende guztiak goitu, Hor, Picasso basega, osea, hori kuadro bat pintatzek, ura botatzeiok, eta dana bera jutek. Bai, igual izango. Claro, igual hain dakazu azala turgente, o bueno, nesate, estirauta bezala, nagero dana, simurrekin, ja hori ez da politxa gehauko. Si te haces carita sonriente ahora, carita triste a los 80. Hori, rara, ez la pasatzen nian, si pasas a más, triste jartzea. Triste. O adibidez, behaos, beste batzuk, dilata edo, dazkabenak hor, belarrietan, zuluak inda, eta gero belarria erorita. Kristoneko zulua. Hori, satarra gatza. Ba, imaginau, 80 urtekin. Kriston belarria, porque belarria eta zurra da, dia azten jarraitzuten organo bakarra, bueno, gorputzeko atal bakarra. Imaginau, kriston belarria, igual, 40 centimetro, eta hori dana kolgandero. Hori da tipo Dumbo, no? Zer izango zen? Zeitzei azten. Boa, eta bitoria biologiako asuntu bat izango. Oi, meze, neri argitu, porque... Bai. Sentido ekartu. Ta izatea, ja adin horietan, buelta a la infancia bezala, porque azkenian, Matusalene da adin horretan, dakazu haurtzaroko patroiak. Bihar dezu beste pertsona daten arreta guztia, berriz azteza pardela erabiltzen, bihar dizkizute janariak, igual kaka garritu bihar dizkizute orduan, da, ez da git, ume bat izango bazinan bezala, porque askotan, segun buruak eta gorputzak laguntzen baizu osasunez behintzat, igual independentia izan, baina ja askotan ja adinoetara kaskautu aristezea eta laguntza bertezu. Azkenean, reflexio txiki bat iteko, eta ikusten badu bizitza nolako da, konturatu mesedez, venimos de la nada y vamos a la nada. Hor azte haituk umian pare, heldutasuna jatzea haituk, pasatzea haituk, 30 urtiak, berrizek los 40, los nuevos 20 la segunda juventud. La segunda juventud pasatzek, goia sartzea irurota urte eta hor pentsatzek dana dakikela, porque bizi izan degena kontau inberdek, baina gauza berritzen zuaz. Orduan, 25 pareko aiz, eta geho ja Matusalen hortan, ja berriz umia. Hor piramide txiki bat bezala. Eta azkenian, de la nada a la nada. Hortxat, azige bakizue. Bizi, disfrutau, eta enterau bezedez, kondoian kaduzio fetxa hori. Eta etxitxa eta mamena. A ver cuando eran al tema. Hori importantia. Hostia, horrekin gau haiz, Bai, es que hori kriston duda. Ez tegloikingo, horrekin.
Interneten por si acaso etzaz bebitu, Bueno, honekin itxiko garko saioa, no? oita. Ja nahikoa esan dugu, eta bertagoz minutu bagoaz hemen izketan, así que, izan utxa. Okerkale irratia.